tolerantzi bat leike, baina ez ezagutza ondia dago. Esan nahi dut. Ah, trans bat, ah, bai, zari zer. Ez dakigu lenguajean nola erabili. Ez dakigu zer da, transfemenino. Horrez nahi du, ez dakit ondik ez dakinua. Jendeak esaten du, ez, emakume sentitzen da. Ez da. Ez gaudelako dituta itzeitea hontaz. Sexua eta generua bi gauza desberdin dira. Ta sexua da zerrekin jaixotzen zen, eta generua da, ba, zein zaren toreana. Normalian, transexualaitza erabiltzen genuenean, ebakuntzak eta aldaketa fisikoak egoten zirenean, ez? Horrekin lotzen genuen. Ondala hainbat urte ba, transexuala zen, pertsona trans bat operatze zana, eta pertsona transako transgenero ba, igual hormonatze zena, baino ez zinak operatzen. Transgeneroa izan daiteke pertsona bat, adibidez, diagnostiko batekin ez dana eroso sentitzen, baina izan daiteke. Esan diate jaio naizela emakume bezala eta gizona naiz. Baina ez ditut hainbeste bakuntza egiten, ez ditut titiak entzen. Edo titiak entzen ditut, baina ez ditut hormonak hartzen. Nei guztiak itxat, askoz behizau transgenero, ze da hori, da genero aldatzea. Zure generoa ez da zuri hasieran esanotzu egina. Ta ez dau implikaiken ez hormonaikia, ez operaikia, ez ez ebe. Eta nire txagustaiken hori ba, transexualitzakin dau implikazin hori dala apur bat ba, seksua aldaketa edo... Edo baita ere izan daiteke, ba, transgeneroa naiz, baina ez naiz gizon sentitzen. Osa, ni sentitzen dut transizio bat, igual, maskulinizatu egin naizela, baina eske, ez naiz gizona, bezakit hori zer dan. Osa, ni ba, igual naiz emakume deskastatu bat nahi baduzu, baina ez naiz gizona, baina transgenero bat naiz. Eta orduan, hor badago definizio hori, nun irekitzen ditu aukerak, ez? Transfeminismoaren ikuspegi hori Euskal Herrian besteak beste medeak taldeak ekarri zuen. Eta gainera medeak garai hortan bazuen kanpoko mugimendu transfeministarekin harremana, baina gainera bestaldere euskaraz aritzen zen, orduan bueno, horrek ere ekartzen zuen ba, bertako begiradari ere ba, bueno, ekarpena egin alizatea. Hor bazegoen kanpaina bat Stop Transpathologization zala 2012an errebisatuko zen mundu mailako DSM deitzen zaion katalogo bat, laugarrena zen, non erabakitzen duen zerren gaixotasun mental bat azerrez. Okerrez banago, hain botako eta, homosexualidadea 87an atea zen, okerrez banago, ez dakit lau, zazpidan, baina transexualidadea gaur egun ere oain hor dago, baina apartado berezi batekin. Hor, kanpaina hori 2007tik edo bazebilen, dantzan eta 6tik, 7tik, medeak kanpaina estatal horren parte sartzen da. Han ezagutzen dugu, jende pio bat, ez? Kasi lehen aipatu duten queer kutsu hori daukana, ez? Eta esaten dugu, ezke gu ez gera, ez dugu nahi normaltasun hori, ez? Ez gera emakume heterosexual zuri burgesak, ez? Bale, nunko katu nahi dugu, zein da aldarrikapena? Eta hor dator 2009an, 2008an, transfeminismoaren sorrera, ez? Estatu mailan. Eta hor medeak buru belarri gaude, hor buru belarri gaude. Eta hor hori da igual ja gero Euskal Herriko mugimendu feministari itezaion ekarpena, ez? Resuma batuan hasi zen mugimendu bat, hasieran neurak deitzen zian eureri TERF dela trans-exclusionary radical feminist. Hene dauena esan da, ba, trans-exclusionary, ba, esklui egiten dauena, pertsona transak esklui egiten dauen feminismo radikala. Da mugimendu bat, ba, TERF mugimendua asko zabaldu ingiana, esaten dauena, ba, emakume transak ez dakula kabidarik feminismoan, ze ez du sufriu euren berdina, edo ez garela benetako emakumeak, edo dakula gizonan privilegioak, edo olako gauzak. Azken batean hor dagoen eztabaida eta feminismoak beti izan du eztabaida hori, eta izango du, mugimendu politiko guztiek izango dutelako. Dala, nor den mugimendu feministaren subjektu politikoa zein den. Ez, mugimendu feministak ze subjektu politiko hartu behar duen. Ze pertsona askatzeko mugimendua den ere, ez? Ez dakit nola esplikatu argudioa, ez dakit niretzako horratzean dagoena da transfobia huts bat, ez? Arazoa dute, azken finean asko, ez?
transexualitate femeninoarekin esaten dutelako direla gizonezko kamuflatuak, ez? Ia nortasun bat lapurtzen egongo balira bezala, ez? Eta gero planteatzen dituzte gatazka batzuk oso absurdoak, ez? Ba, adibidez, kiroldegietan, ez, aldagelak. Ba, karo, gizon bat usten badute emakumeen komunean sartzen, horlako astakeriak botatzen dituzte. Eta esentzializatzen dituzte transexualen gorputzak bortxatzaileak bezala edo erasotzaileak bezala, ez? Porque askotan ikuste dena da emakume transak gehala ez dakit, ez? Gizon batzuk nahi debena dala, ba, behasen espaixo publikotazta hartu da behasek erasotu adibidez, ez? Gorputz transexuala ez da inoiz zaurgarri bezala irakurria izaten. Osea, transexuala ez da inoiz jipoitua izango, bortxatua izango, eta alderantziz da. Ez gezta hola, ez da nahi dut, ni emakume bat geso naiz mundu hontan, eta nire kasun nik bai sufritzetela matxismue, baina bat transfobise ez, ez alik, ba sufritzetela bai emakume izateatiken, da bai transa izateatiken, ez orduan ba, ez dakit nik argi dauket, feminismuk neire inkluiu bernaula ez. Netzat feminismuak ja ja inkluidik dau emakume transak, emakume arrazializatuak, emakume lesbianak, biseksualak, hori dana, ze da feminismoa berdintasuna baino, ez? Ta, zuk nahi baldin bazu berdintasun hori bilatu, eta zure borrokan ez baldin bazu onartzen zuretzat desberdinak dian emakumeak, ze lehen etzian onartzen emakume beltzak feminismoan, edo lesbianak behetzian onartzen, eta hontxe, ze historizua errepik hau inbida emakume transekin. Hemen, adibidez, eztabaida hori neurri batean gaindituta zegoen. Baina, ikustu, Euskal Herriko mugimendu feministan eztabaida hori, bueno, duela urte batzuk gertatu zen, eta gutxi gora bera, nik uste dut, edo nik ezagutzen dituan gunen ikuspegitik Euskal Herriko mugimendu feministan, emakumearen mundu martxan, Euskal Herrian, hola, egitura zabalagoak diren horietan, transfeminismoaren eta ekarpen horiek ba, erabat errotuta eta nik uste dut konpartituak izan direla, bueno, ez, inabardura. Eta uste dut, gehiengo orokorrai galdetu ezkero, konsenso bat badago, la transpersonek eskubidea merezituztela, nahi ez da sondu lertuz esan nahi du horrek, ez dakiz zer. Eta transpersona bati bere identitate autodeterminatzeko aukera emateak ez duela esan nahi komunetan bortxatuko gaituztenik. Espainiako estatuan etorri da eztabaida hori eragin du hemen azken batean ere agian beste leku batean zauden batzuk edo orain egituratu diren batzuk hain zuzen ere pixkat ikuspegi hortatik ikusi dutelako mehatxu izan daitekeela translegeak. Lau izan da ere eta Twitterren lata emate duen lau izan dare, gorroto diskursoa dira, eta mina eragite dute. Mina eragite dute, inseguridadea eragite dute. Baina bai emuntu ez da porbal bilurrak, bai naiz feminista, baina talde feministetan sartzeko, ze esateot, joe, ontsa ja enaiz segura sentiken talde feministetan bez, ez? Ze, joe, askotan bai onartze ostai, baina ez dakik onartuko noztain edo ez.